Debako Urgain jatetxean gaude. Debako etorbide nagusian kokatuta, Urgain jatetxeak edozein poltsikotarako euskal sukaldaritza tradizionala eskaintzen du. Xabier Osa jatetxeko txefak helburu nagusi du gastronomiaren originaltasuna zaintzea eta batez ere kalitatezko produktuak eta atentzio bikaina ematea. Gu klientela, tipo guztietako klientela daukagu. Hasi goi mailakoa, enpresetako klientea, kanpoko klientea, ukitzen ditugu beste atzaritar klienteak ere bai, gauza bereziak dastakatzera etortzen diranak, bodak, handi ez da, eta boda txikia ematen ditugu, enpresetako bazkariak, familietako bazkariak, afariak, menuak ematen ditugu, tabernaren ematen ditugu, behin goi mailatik hasita beraino nahi duen preziotako bazkari, janari eta edari ukitzen ditugu, porque karta zabala daukagu bai janarietan da bai edarietan ere. Jatetxe eta jundan 90 urtean irikita daukat eta jatetxe bezala eta taberna bezala eta denbora pasatzeko toki eder bat bezala irikita daukaten enpresa daukat. 10-11 langile daude, jundan urte askotan gehienak urte askoan nirekin lan egiten dauten langilea dira gainera, ekipoa bastante ondo eginda daukat. Gehienak aste guztian lanea egiten dute, baina nola bat ez dugun izten, egun bat edo beste astelenetik asteazkenera bat beti faltatzen da, baina ekipo kompletoa daukat, eta ekipo guztia aste guztian nirekin egoten da. Eta gainera, nirekin urte askoan dauden jendea nola dan, jendea zautzen duten jendea da, eta ekipo kompleto oso ekipo gona inda daukat bai. Chef moduan jarduteaz gain, Xabier Osak komunikabideen munduan barneratu da astero sukaldaritzaren inguruko irratsaio batean parte hartuz. Jundan urte askoan nago irratian, berakin kolaborazio pixkateak egiten dut, errezeta batzuk ematen ditut, leheno asteartero hasi nintzen, gero beste jatetxetako gehin da beste jende gehiago juten gara, baina asteartetan beti askotan egoten naiz, errezeta batzuk ematen, urdu erditxo batean, errezeta batzuk ematen ditut, jendea deitzen dit, dudaren balin baduka, errezeta berriak emateko, zer galdera bat egin nahi balin badu, eta horrela segitzen dut, jundan urte askoan kolaboratzen, eta daukat gainea, gogoa segitzeko gurekin, deitzen diten bitartean, berakin segitzen dut bai. Asko, eta gainera jendeak hemen eskatu egiten dit, eta komentatu egiten dit, jatetxea etortzen denean jatera ere, zer errezeta emandetan, eta zer janari ditut, eta gainera emandatako errezetak dastatzera etortzea jendea etortzen da. Eta bendi oso ondo, oso komplemento hona izaten den eretzako irratia eta hemen daukaten lana. Irratian parte hartzeak onura pertsonala eta profesionala suposatu du Xabierrentzat, eta etorkizunari begira hedabideen inguruan beste tozer egiteko prest dago. Segitzeko esperantza daukat, eta behar deitzen egin bitartean, eta beste toki batera deitzen badiate juteko, segitzeko desiatzen dago, eta gainera berri gauzak berritzeko eta inobatzeko gogoa dauka gainera, ni beti zabal egoten naiz, bat ematen hautzen bazait, zerbait eskatzera.